Freskoa baidan argia, Lapurdiko kostaldean segurik, hemen bezala Miarritzen, lainotuagoa eta euritantak barnekaldean gaur eta bihar, eguraldia saioan ikusi duzuen bezala. Aktualitatean, emisio gutiren eremuaren kontrako sinadura bilketa, ekainetik goiti Lapurdin elkarte batek ez du olakorik nahi. Arrazakeria eta fasismoaren kontrako jendekatea antolatu dute 19 taldek, itzordua Baionan martxoaren 22an. Eta Baionaldeko Gaskoi Akademiak lehen mende urrena ospatuko du helduden urtean, gunean gaskoiera sustatzen duen erakundeak proiektu berriak ditu. Arratsaldeon Siberutik eta hemen Eskualerriko lurralde txikienean aintzina segitzen dute maskaradekin Altzai eta Lakarriko gazten eskutik bihar itzordu berria Barkosen. Ongi etorri deneri. Krit non elkarteak isuri gutxiko eremuaren aurkako sinadura bilketa abiarazi du Ipar Euskal Herrian, eskaera argi batekin. Legea bertan behera uztea nahi dute izan Lapurdin, baina baita ezarriko den estatuko gainontzeko lurraldeetan ere. Hainbatek hiri erdigunean mugatzea ulertuko lukete, alta ez dute ulertzen herri artean ere arau hau ezartzea. Otoak guai artean entretenitu kontrol teknikak eta denak pastoik, eta guai hartzen daute gure otoak polioatzen dutela, eta horiek guk hartia du hori problema hori hartia dute kontreka. Nik enoi du izat, avionek eta beste bato kargo horiek eta denak horiek polioatzen dutela gubeno gehiago, gure oto horiek denak entretenitia dira, beste ez ekilintazke hilek harriketan. Hegazkin eta ontzi handiek beraiek baino gehiago kutsatzen dutela eta neurriak ekonomikoki zaugarrienei eragin eta kaltetuko diotela diote. Eta sozik ez ziena oto kanbiatzeko, guaiko oto berrien kapitalekin da denekin, otoi gabe gertatuko da eta ez du bere komisioniak ez bestia deusea iteralko. Sinadura bilketarekin jarraituko dute, beren helburua lortu arte, hauekin zer egiteko asmoa duten argitu ez badigute ere. Martxoaren 22an arrazakeriaren aurkako nazioarteko egunaren kari, arrazakeria eta fasismoaren aurka mobilizatzera deitu dute lekuko 19 eragilek. Izan ere, eskuin muturaren alderdi eta ideiak izaten ari diren gorakada tarteko arranguratuta daude. Eta hainbat adibide erakusten dutena gaur egun eskuin mutura ez dela urrun eta ideiak ari direla zabaltzen migranteak erabiliz gaiz guzien obendun bezala. Fasismoaren gorakada mundu mailan estatu frantsesean ere eta baita etxean ere Euskal Herrian. Pentsatzen genuen, edo batzuak berba pentsatzen ahal zuten, hemen babestuak ginela olako egoera batetik. Baina ez da bat ere ala, lehenik aipatu behar da joan den ekainean izan den eskuin muturaren gorakada hauteskundetan, hemen ere, eta nola ez, izan diren eta diren erasto rasistak, baita ere, azken hilabetean, Miarritzen izan den Zank baten bilkura, Biarritzeko hauzapezak berak, beso zabalik jarrera egiten zielarik. Beraz, hor dira, guretzat ez da dudari ideia horiek hor dira, baina guk pentsatzen dugu bat egin behar dugula denek. Eta martxoaren 22an arratsaldeko 5:00 Baionako Merkatu plazan gizakatea egingo dute beraz, Marengo eta Paneko zubien artean, elkarrekin arrazismoa eta fasismoaren kontra lelopean. Baionaldeko gaskoiek eta zaleek denbora luzean gogoan izanen dute, azken egu berrietan, angelun eskaini zuten pastoral hau. 20 urte, ez zutela olakorik apailatu. Taulen gainean 150 lagun loturak sendotzen eta gaskoien komunitatea trinkotzen Lapurdin. 6 hilabeteko lanaren fruitua, orain denen baitan, oroitzapen aski ederrak, eta gogoa elkarlanarekin segitzeko. Ca portat Joren Avido sus Anglet, segu, ca portat aussi un moment de communion
entre une centenaire de personas, que y avait 130 actus sur scène. Gaskoi Akademiaren biltzarra orain, Baionako Herriko Etxearen saloin nagusian, urtean 4 aldiz, Akademiako kideak testuak landu. Eta irakurtzen dituzte, monta ondiko itzordua, Baionako artxiboak, gaskoieraz idatziak direlako. Hemen, mota guzietako gaiak, eta musika ere, nola ez. La langue qui era la langue de la ville, qui era la langue dos notables stave de la ville, et donc per nous autres, ce qui est important, ou coopérant, de tornar ici à la majoritat de Bayonne, recueillit per los elegits, qu'il n'y avait 4, donc qu'il y a eu reconnaissance de la présence historique de la nostra langue. Baionaldeko Gaskoi Akademiak lehen mendeurrena beteko du helduden urtean, 100 urte gaskoiera sustatzen duela, proiektuen artean kantari talde bat sortzea, Baionan, San Espiritu auzoan biltzarrak hilabete guziz eginez, Baionan kantu zekimenaren eredua segituz, ideietan ere komiki baten itzulpena. La possible sortie à la fin de l'année d'une version d'un album de Tintin, de Tintin, Las joyas de la Castafiore, arrebiradas en gascú. Oksitaniararen aldaera hau Euskal Herriko hizkuntza baita ere, Bidasunetik Miarritzeraino Baionan barna. Angelun berean, 100 bat karriketan gaskoierazko izenak irakur ditzakegu, han eta hemen. Arratsaldeon ikus-entzuleok, ostirala, asteburu hasi aurretik, gure hitzordu proposamenak egingo dizkizuegu astero bezala, asteburuaz gozatu dezazuen eta hasteko Hendaiara joko dugu gaur bertan arratsaldeko 8etan, Olatz Salvador musikari handia izango baitugu, Hendaian esan bezala, Mendizolan, sarrerak 12 eta 4 eurotan. Olatz Salvador artista, 10 urtetik gora daramatza musikan, esan behar da, zien eskaiketan taldearekin arrakasta ederra izan zuela eta orain bakarka ari da. 2018an kaleratu zuen bere bakarkako lehen estudiolana, Zintzilik, arekin ere arrakasta handia izan zuen eta ordutik musikan bakarka ari zegu bere doinu leunak eskaintzen eta esan bezala gaur arratsaldean Hendaian izango dugu bere doinuez gozatzeko parada. Hori gaur arratsaldekoari dagokionez, Hendaian izango dugun kontzertua beraz, doinu leunekin esaten genuen bezala, baina doinu gogor edo azkarragoak maite dituzunentzat ere badugu asteburu honetan proposamena izan ere, Azkainen Klika gaztetxean gaualdia osatu dute 3 rock punk talderekin. Bertan izango ditugu Bisai, Auzakil Connection eta Kode taldeak. Bisai 2005an Astigarragan sortu zen taldea da, euskaraz abesten dute, genioen bezala punk rock estiloan. Auzakil Connection aldiz, Lapurtar eta Nafarro artean sortua, Sareta inguruan Zulgarra Murdin, baina baita Sarata Azkaineko musikariekin 2019an sortu ziren, eta Kode taldea ere Sara Azkain eta Dobinibane Loitzune aldeko rock taldea da. Kode 2022 urte bukaeran sortu zen, beste taldeetan aritu ziren musikari ezagunek eta lagunekin batera. Eta hori musikari dagokionez, baina udaberria gerturatzen ari zaigunez einauteriak aldiz bukatzen nere asteburu honetan, hainbat azkeneko eta baita azkenekotara gerturatzen, ez? Hori da, inauteri giro aipatu behar dugu, libertimenduak izan ere esan duzu, bukatzear daude, baina oraindik asteburu honetan baitugu 2 hitzordu garrantzitsu. Batetik, Azparnen bihar bertan 10:00 desfilea eta 11:00 emanaldia, Miren Artetxe eta Mizel Mateo bertsolarien parte hartzarekin, ondotik Bazkari alaitua, Besta Jatxola gaztetxean, eta Xirrista Klope txaranga ere izanen da. Eta igandean, Oztibarreko libertimendua Bunuzen Elisabete Txandi eta Naia Etxeberri Lopepe bertsolariekin. Eta libertimenduak beraz amaitzen dira, Azparneko eta Bunuzeko hitzordu hauekin eta maskaradak ere amaitzear, martxoaren 30ean amaituko dira, hemendik 2 asteburutara beraz, oraindik baituzue 2 asteburu maskaradez gozatzeko ikusiz baduzue, lehen hitzordua beraz, Barkosen adi larunbatarekin izango baita asteburu hontan, eta usaian bezala goizean barrikadak
biak arratsaldean maskarada izango da Altzai Lakarriko gazteen eskutik. Osondo nerea, mi esker, eta guk ere inauteriekin, kasu honetan, libertumenduekin agurtuko zaituztegu gogoratu igandean itzuliko garela astekariarekin. Asteburuan!